kaixo, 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 kaixo! Kaixo! Kaixo, kaixo, kaixo! Barkatu, Junior, baina ni naiz nire agurraren protagonista nagusia, Kaixo! Kaixo, kaixo, kaixo! Gero arte, gero arte, gero arte! Batzuetan alai, eta beti bihurri, iritsi da mirri. Yuhu, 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 yuhu! Nor da aborigena hau? Somatzen nuena, txirritar espezimena. Hau grabea da, Klonatzen hasi dira eta txirritarrak. Aire, fotokopia! Tolosarrok, berri posgarria du zuentzat. Bizitan etorri zaizue, super, hiper, mega mirri. Eta baldakizue, zer nahi duen, zer behar duen, zer eskatzen duen? Txalo zaparra da handi bat! Aizue, egia. Eska xamarra, Ibarran handiagoa aiten didate. Atención, atención! Listo dago txiribiton! ¡Chiribitón! ¡Chiribitón! ¡Geldi, chiribitón! ¡Chiribitón! ¡Chiribitón! ¡Ay! Jauna, orain ez daukat ateratzeko gogorik. Kitxo! Txirri Junior aserretu eginda. Kitxo! Sar daitezela orduan, Maitane eta Pepillo. Arratxaldeon, abuno! Arratxaldeon! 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 Osondo. Launok ze gauza arraroa. Hezkuntza sailetik agiri ultra premiazkoa iritsi zaigu. Seguru eskola orduak luzatu egin dituztela. Ba ez dut uste aur guzti hauek eskolara joateko handiegirik eukiko dutenik. Hala bai? Ba, hobe eskolara joango bazinete, horrela ni lasaiago geratuko nitzateke. Pepito, ez aurrak zirikatu, favorez, bestela behaiekin bialiko zaitut eskolara, Ni langile proletarioa naiz, eta ez dut eskolara joan beharrik. Ba, hobe zenduke buru hori pixka bat ilustratzea, Tira, agiria irakurriko dut. Ara. Ea gutxienez bokalak ondo irakurtzen dituzu. A, E, I, O, ai!
Eta hau, mozolo galanta zara zu, Tira ba, hezkuntza sailaren agindua. Lagunok, lehenengoa. Hemendik aurrera makinistek ezingo dute txano urdina erabili. Haze beroa egiten duen hemen. Bigarrena, makinistek ezingo dute txiribitua jo. Hartzai txistua egin beharko dute. Birikak sasoi betean ditut. Eta hirugarrena, lanean hasi baino lehen, makinistek 5 flexio egin beharko dituzte. Txiripaz liberatu naiz. Eta ara, lagunok, hori bai, Pepillo makinista famatuak txano urdinak entzen badu, edota hartzai txistua egiten badu, edo flexioak egiten balin baditu, eskolara itzuli beharko da. Ni enoa eskolara, espiritu librea naiz. Espiritu librea ez, espiritu ergela, etorri honean, eskolara joan barruzu. Mirri eta txiribiton, katxurri miliputxi. Eua hemengo miliputxi bakarra, Eta katxurri zera duk, Mikel Sanzen lenguzu joteroa. Entzun ondo. Katxurri miliputxi kantua kantatu behar dugula adierazi nahi dut. Baina lehen da bizi, estarriak puntuan jarriko ditiagu. Prest! Ea ba. Do, do, do. Mi. Eskas, zaila gaitezen tonu berdina ematen, ea. Do, re, mi. Mi, re, do. Ya. Do, mi, sol, do. Do, sol, mi, do. Nahikoa! Kontxo, nahikoa, ez dago eskubiderik. Hain zaila alda benetan tonua bera ematea, zuek lagunok eratz kutsi bi pajaro hauei nola egin behar den tonu ona emateko, Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Goiti bera. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Belarri txarreko eskirolak, hori txasarte. Ikusten, ez da hain zaila Mirri eta Txiribiton. Zaila di Mirri berriro ere. Ni? Bai. Katxurri joteroaren antzera saiatuko naukean. Quisiera volverme hiedra. Y subir por las paredes. ¡Prom! Txiribiton, ez dalduk ta juzko ezer esan behar, mesedez.
Atorranteak. Horixe zarete, atorranteak. Ganorazko deus egiten ez dakizue. Gauzatxo bai, basaki dugu. Bai, ze gauza. Katxurri miliputxi kantatzen, hire entrenamendu orteoroen beharri gabe. Katxurri miliputxi, katxurri milipa. Katxurri miliputxi, katxurri milipa. Txorila kamora, xubani morila. Katxurri miliputxi, katxurri milipa. Carracachuchi chimacula chete de bolicho trala la churita murrita. Carracachuchi chimacula chete de bolicho trala la churita mu. Carracachuchi chimacula chete de bolicho trala la churita murrita. Carracachuchi chimacula chete de bolicho trala la churita mu. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Tachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Coco la bicholo lo purica la mumu muchaca la cabera tuta cocorrucusha cha cha cha. Coco la bicholo lo purica la mumu muchaca la cabera tuta cocorrucusha. Coco la micholo lo purica la mumu muchaca la cabera tuta cocorrucusha cha cha cha. Coco la micholo lo purica la mumu muchaca la cabera tuta cocorrucusha. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Tachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Cachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. ¡Hala! ¡Personas beteta dago! ¡Kaixo! ¡Pipa! Mosko, Sebastopoleko titiriteroak! Pipa, momentu bat. Zer da traste hau? Hau, nire garbigailu magikoa da. Zuria bera ere, zuria baino zuriago uzten duena. Eta hori egia dela frogatzeko, erropa zikina beharko nuke. Ea norbait zerbait zikina duena? Erropa zikina, aizu mesedez. Utziko izkiguzu momentu batean kulerituak zerbait zikina behar duguta. Errexara, nik laguntza izuz kentzen, laguntza izu. Edo, ez, zu etorri zara galtzontzi jokin. Utzizkiazu momentu batean galtz. Bakizu galtzontziok aldatze direla. Hau bai dela zikina! Lotxagarri, naskagarri! Atera inberdu pertsonak etxetik horrela. Lotxa emango liket. Eskerrak hemen dudan garbigailu magikoa eta maionesa magikoa. Garbigailu magikoentzat. Maionesa magikoa? Entzun duzu inoiz? Eta ketchup magikoa. Garbigailu magikoentzat. Ketchup magikoa? Entzun duzu inoiz? Eta ospin magikoa. Garbigailu magikoentzat. Ospin magikoa, entzun duzu inoiz? Eta arrautzatxo magiko bat. Daskale. Azala ere bai. Azala ere bai. Eta arrautzatxo bi. Daskale. Azala ere bai. Azala ere bai. Eta arrautzatxo ero. Ero. Daskale. Azala ere bai. Eta orain jaun Andreok danon artean hiru buelta kontatuko ditugu. Guazenara bat. Ba! Bi. Be! Eta hiru. Ero! Eta orain adi jaun Andrea Gurgarriok eta txalo bero bat piparentzako! Hori data! Gehiago, txalo bero bat! Pipa, momentu bat, Pipa, momentu bat. Jertzea txikitu egin duzu. Ez, Mosko, ez da esaten txikitu, esate da garbitu. Txikitu! Garbitu! Txikitu! Garbitu! Txikitu! Garbitu! Txikitu! Garbitu! Txikitu! Garbitu! Txikitu! Ez
nola jantzi, nola, baina... Ara, burua hasi bazaio, ez da nere arazoa, hor konpon, kontxo! Pepito, ez zaizu burua hasi, Asuntoa berak ez dakila magia egiten, Etorri nerekin. Jugulerio laguna gara. Nik ez dakidala Ez daki magia egiten, eta hori da gertatzen dela. Ez daki magia egiten, etorri nerekin, Pepito, etorri. Lagunok, denok dakizue, ni naizela Txirri prestu eta estudiosoa. Eta hau da Txirri Junior, nire irudira egindako gaztea. Ale, hop, eta txalo handiago oraindik Txirri Juniorrentzat. Berak ere txoriñoa erabiltzen du nik bezala. Eta berak ere musu zuria du nik bezala. Eta belarri gorriak nik bezala. Eta hilean, hilean, ni gaztean nintzenean bezalakoa. Txirri Junior, iritsi da ire jakinduria erakusteko unea. Esan. Ez. Gaztea da, eta beste aukera bat merezi du, Ja. Junior, esan. Hau marka. Nik uste baina gogorrago egin beharko dut gazte hau ondo ezitzeko. Jobe! Guraso guztiak berdinak dira. Plasta hutsak dira edukazioaren kontuarekin. Esan gora katxondeoa! Iepa! Pepito, egin dezagun zozketa? Ai, lan egin behar dut berriz. Ai, espabilatu, Alpertuta nago gaur. Lehenik eta behin, lehiakide gorria aterako dugu hemendik. Jesus. Dena barruan aldaude? Ai, tolosar guztiak. Ederki ba, lehenengo lehiakidearen izena... Hementxe daukat. Ia bazein dan, neskala mutila. Mutila, Mikel Aretxaga! Haupa, Mikel! Atxaldeon? Eta ongi etorri. Zenbat urte dituzu, Mikel? 8. 8, eta nungoa zea? Tolosakoa. Tolosakoa. Eta gure geltokira bakarrik etorri altzea edo lagunduta. Norbait lagundu zaitu? Bai. Zeinek? Amak. Amak, ederki ba, muixo hundi bat bialtzat dugu mendikan bere amai. Eta zorteo, Mikel. Oso ondo, eta orain, ezagutu dezagun, nor lehiatuko den mutiko jatorronekin, hause bera. Sos, bizirik aldago. Uxue Martzol! Arratsaldeon, Uxue! Arratsaldeon. Zer moduz ondo? Bai, zer bazkaldu duzu? Makarroia. Makarroia! Orduan indartxo egongo zara goxoki pila bat sartzeko, ez da? Peliperin tximinitik?
Oso ondo, Uxue, oso ondo, ea zortea duzun, Ederki oain opariak zain dauzkagu eta lehiaketa antolatzeko dena prestatzera goaz. Gero arte lagunok Hala, aio! guaze! Papelas eta papelas. Baldakizue, txirrik eta txiribitonek zer esan didaten? Nik ez dakidala kalejira bat antolatzen, aizue. Supermirrik ez dakidala kalejira arrunt bat antolatzen. Baina, amaika entzuteko jaioan gara, Zue, neuk asmatu nuen eta kalejira? Aizue, zui kalejira egitea gustatzen azizue. Orduan, lagunduen barko dira zue, Bestela, txirri eta txiriton baboli horiek, taldetik bota ingo naute, soltero geratuko naiz. Edo besan da, dibortziatuta. Ea, hasteko, hemen ere eskuinean, 6 neska panposa behar ditut. Badi, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 6. Komprome. Bueno, zue, jende asko gaudenez, ez dizu bakoitzari galdera bana ingo, Galdera bakarra ingo dut denontzat. Komprome? Eta 1, 2 eta 3 esandakoan, denok batera erantzuna eman. Bai? 1, 2 eta 3. Galdera itzazu zait. 1, 2 eta 3 esaten duen, dana batera erantzun, Ea, zein da zuen izena, 1, 2 eta 3. Garbikitatu da? Ramoni, Jose Pampelgela, Telesfora, Celestina, Eudibigiz, eta bar. Ederki, eta orain nire eskerretara, behar ditut, 6 marraska moñoño! Mami, zazpi. Perfecto. Zuei igual, Galdera bakarra eta 1, 2 eta 3 esatean, denok batera erantzun. Komprome? Zenbat urte dituzue? 1, 2 eta 3? Denen artean, 102,6 gutxi gara bera. Ederki! Eta amaitzeko, 2 iratxu, 2 urri gomidatuko ditut! Aizue, estar taldea bildu dugurez, agarpen superlatiboa ingo dugu. Kalejira! Estaldera! Kontxo, txirri eta txiribitón, Mira, hemen geuden, kalejia batean, tontamentean, eta zuek esaldu arte denak oso posik, baina zuek esaldu, eta hometxo bat negarra zazida, Hau kalejira, baina ez da kalejiratxo bat izan precisamente, birri. Koteko? Hau, aitortu beharra dago, kategoria handiko kalejira bat izan da, Kontuan hartu, tolosan gaudela, Hori batetik, eta bigarrenik, nire jakitureri esker izan dela posible, Supermirriri esker! Supermirriri esker eta lagun hauei guztioi esker.
Hori baita Mirri munduko gauzarik garrantzitsuena. Hori egia da, Lagunen itzala! Beti gurekin lagunen itzala. Xoriontxua adiskide bat duena, benetan aberatsa baita. Zantzazu landare txiki baten antzera, loratuko da udaberria. Eskuak lotu eta gogoak batu, elkarri heldu, beldurrak uxatu. Bozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala. Eskuak lotu eta gogoak batu, elkarri heldu, beldurrak uxatu. Bozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala. Beti gurekin lagunen itzala. Lehenengoa mutila jatorra hementxe gorriz jantzita, berak Mikel Aretxaga izena du, bere amarekin etorri da, 8 urte ditu eta tolosarra da. Marrazketan akuarela teknika eharki menderatzen du, eta izue, etxean, asko entrenatu omen du. Beraz, zorte, momentu, hori bantxikusiko dugu, txalo, aberetzako! Primeran eta ona hemen neskato ederrau Uxue Martzol 6 urte dauzka, andoa indarra da, ingelesa asko gustatzen omen zaion, ikastolan jota suaritzen omen da, korrika egitea ere oso atsegin omen du, nagusi izaten denean botikari izan nahi du, eta bere aita Carmelo agurtu nahi du hemendik. Beraz, txalo zaparra da, beretzako! Oso ongi, eta orain jolasean azteko gure tren maitagarria falta zaigu, nola izena du? Nola? Horrela ez, Felipe! Oso ondo! Hemen txerator, gure Felipe! Ara, gure lekuak hartuko ditugu, Mikel. Hauxe da zure lekua, ezintza hemendikan mugitu, bai, 12 goxoko dituzu. Hortxe dauzkazu, gorriak dira, bai? Eta lasai, kontzentratu. 1, 2, 3, hasi nahi duzunean, hasi botatzen banan. Goitikan, Iaba? Iapa, oso diazitzea! Primera, naupa, Mikel! Ai! Animo! Ai! Ia sartu da, Ez jarri urduri, Mikel? Iaba, 3. 3! Bai! Ia punteria hori, ai! Bikain aizea, ai! Lau! Oso ongi! 5! Iaba, 6! Azkeneko aukera, oso ongi, Mikel, bukatu da zure txanda! 6 guztira sartu ditu Mikelek, eta orain Uxueren txanda. Uxue, zure goxokiak urdinak dira, bai? Zuk ere 12 dituzu, beraz, lasai, kontzentratu, eta hasi nahi duzunean, haupa Uxue! Iopa! Ui, ia nahi ematen zurezka! Haupa! Animo Uxue! Iaba punteria hori! Zineatik sartu, Animo Uxue! Ai! Animo! Iaba, haupa! Lasai, Uxue, indarrakin eman! Ai! Eta punteriakin! Iaba, ai! Gertu ontzea, Ia Uxue, animo! Ai! Ia! Iaba Uxue! Primeran! Iaba, jarraitu! Oseki guztia bukatu arte, Iaba! Ai! Ia, Ai, azkeneko aukera! Bueno! Bukatu da zure txanda! Ederki ba, lagunak bukatu da gure lehiaketa! Guazen aurrera!
lehiaketa nola geratu dan. Hau lehiaketa lagunok, Mikelek 6 sartu ditu. Eta Uxue berriz, earki egin du, baino bakarra sartu du. Beraz, gure gaurko irabazlea Mikel dugu, txaloa beretzako. Oso ondo! Primera, Mikel, badakizue hemen ez dugula inor ere opari gabe uzten. Beraz, Uxuek disman dotore hau eramango du trikiterako oroigarri bezala, eta zuen txalo disparagarria. Osongi, eta Mikelek bere punteria erakusteagatik, bizikleta hau etxera eramango du txaloa beretzako. Ederki banaiko jolas egin dugu, ez eskatxu bat hartzagoaz. Eberte, aio? Guaze. Hau, Favorez, Junior, favorez. Ez, Favorez eta mesedez. ez eta ez. Favorez, mesedez eta arren. Ondo da, baina azkeneko aldiz egingo du. Jufa, upa gure txikia! Orain bai, jaun Andreok, orain bai, sortu berri den talentu honek, bere biziko erakustaldi egingo du hemen zuen guztion aurrean. Junior, esan. Ikusten, oso. Konzentratu ondo, ea. Orain esan. Ikusten! Inteligentziaren puntu gorena da! Egundoko talentua! Dantzan eta kantan ikasten duenean, artista borobila izango da! Azkenean, egun osoa pasatzen du horrela. Egun osoa. Oilarrak bezala puztuta dabil. Kokorroko! Iepa! Venga, txaloak! Venga, ozenago! Ez zaitut batzute! Iepa!
gidon, artista, mustro bat aiz. Monstro galanta izi bai, edalontzien terrorea. Ni basakiat, ze arazo duen, kamareron arratzonek. Nik ere bai, kamarero narrantzau inkompetentea da. Inkompetentzia eta beste arazo bat ere basaukak. Dantza egiteko gogo bizia, txulufriña! Lo aprendí, buena moza, escaona, nos huevos a reír. Se libera, nos amalo, si no me dominí. Vamos a cantar un canto para todos divertir. Yandugunez guztio galanki, xandon mexer sami. Cantanez agun lagunok, kanta kantore berri. Lo aprendí, buena moza, escaona, los huevos a reír. Aizue, txirri bere lagunekin da bilparrandan orain, ez da? Bai, ez da, eskerrak, horrela bakean utziko nau momentu bat ez behintzat. Txirri astuna da, benetan astuna da. Txirri oro jakituna, beti euskaltzaindia goraipatzen. Eta txirri horteroa, beti galtzontzio larrosak jantzita. Eta txirri plastamasta, beti asmazio ergelak egiten. Eta nola aztut ba, txirri aspergarria, beti abesti txatxua kantatzen. Behin batian Loiolan erromeria zan, antxen ikusi nuen neskatxa bat dantzan. Aupa, txirri! Aupa, senyor! Hemenaren nintzen nuen txereta. Zutaz gaizkik, zutaz oso ondo hitz egiten. Junior!
lehenkoak asko zer guapoak ziren, Ikusi, hauek asko zer itxixak bat dira, Telebizta palea bentzat. Kaixo lagunak! Agurtu berko. Eta, goazen, aurrera! Flipa! Mosko, Sebastopoleko titiriteroa! Lagun maiteok. Badiko zertan nengoen nik gaur goizean, Sebastopelen betiko maunoean etzan da. Eta, antzokira joan behar dugula eta korrika zer egin dut. Konzentratu izta, plosta, hemen txagertu naiz. Barkatu, ulertu aldio zuen nola egin duen hori, eta horrela konzentratuta plasta agertzea. Ez tegu ezan ulertu barkatu esatea. Ba oso simplea, ni konzentratzera izenean nire atoma priuia bak eta desegituratzera eta egituratzera nire doan lekuan, adibidez, plosta, hemen txek. Barkatu, oigan ulertu aldi jezue. Mosko, ez teu tutik ulertzen. Polikiago esango dizuet, ni konzentratzen naiz, bai? Eta konzentratzen naizenean, desegituratzen naiz nahi duan lekuan. Eta egituratzen naiz berriro nahi duan lekuan. Adibidez, iraganean. Eta joaten naiz iraganera, eta diplodokus bat ikusi eta zoiko eta plosta, emato jo doztiko ipurratu, korrika ateratzen naiz. Eta duanean ni jatera, plosta, desegituratzen naiz, eta egituratzen naiz nun, eta etorkizunean. Eta etorkizunean, barkatu esatea, ezagutzen ditut zurre birrillo bak. Eta zu bihurri xamarra zara baino beraiek, ez dute zer gehiago esango, Barkatu, oingoan ulertu aldi jozue. Bai! Banik ez detutik ulertu! Tontoei bezala, adibide bat jarriko dizuet. Adibidez, hartuko dut nire pañolotxo hau, ados? Ados. Eta esango dut pañolotxari, pañolotxo, desegituratu zaitez. Hemen! Eta egituratu baginun, bat bita biet, plosta. Ulertu duzue orain, ulertu duzue? Ulertu duzue? Berriro egingo dut, esango dio pañolotxoari. Desegituratu zaitez, hemen! Eta egituratu, bat bita biet, plosta. Ulertu duzu orain? Berriro egingo dut. Polikiago, ea jabetzen zareten. Hartzen du pañolotxoa, eta esan dio pañolotxoa desegituratu zaitez, hemen! Ados? Eta egituratu zaitez, biet, plosta. Errepikatuko dut. Geldikon, ulertzen asiagan nagota, hartuko dut pañolotxoa, eta esango diot, pañolotxo, egituratu zaitez hemen eta biet! Baina zer dago, baina hemen, ez dago pañolotxoi, hemen xagua dago da kosta egente, xagu hau, nola posible, kipa, pañoloa. Eragoska bat nahi, Tira, emango diat, baina txikia, Bi txantxo. Tripontziak dena irentzi du! Oparia! Basoan garaia, txiriton! Iotzeneko morroskoa igero! Kuadro badela? Eta txirrik kanpo larroxaren dela? Ariato! Sulfuratu egin nauk.
gaixue. Txiribiton, konpontzaile! Listo, iztuk esan nabaitzen, Txirri, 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 txirri. Txiribiton, zer jarri diok txirrikolari, doble ikusten diat? Bidirela? Eta hi nola dakik bidirela, Argia, batek ila saukak, eta besteak ez, misterio argitu diat! Mirri eta Txiribiton, opari hori niri bidali didate Bersailezko jauregitik. Txiribiton eta Mirri, opari hori niri bidali didate Bersaileseko jauregitik. Jopina, Txiribiton, ez ditia bereizten! Basakiat, batek ila daukala eta besteak ez, baina opari bakarra diagu, Opari bakarra? Entzun nola errezitatzen ditudan nire olerkiak. Nire bihotzeko azukreko eskorra. Nire bizitzaren motorra. Zuzara ederra eta jatorra. Maite zaitut, guztita eta lehorra. Aditu nire irakurtaldia. Ni erlea eta zu eztia. Ni ahotsa eta zu abestia. Ni polita eta zu eztia. Zurekin pasako nuke bizitza guztia. Berdinketa! Sosomikote galantak ditu biak. Bai, Txiribiton, basakiagu, batek hilea da saukak, eta bestak saukak hilderik. Baina, opari bakarra saukegu, eta pitxirri, ulertzen, nori emango diogu bada. Ideia ona, horixe, dantza erdikuloena egiten duenari emango zuegu. Kaprome, dantza, musika! Honek ez du argitzen. Ea, musika etnikoagoa, mesedez! Ea, Eusko Labela duen musika!
Txiribiton, impiusiblea duk bi hortera hauen artean erabakitzea. Impiusiblea. Txiribiton, ixo! Basakiagu, batekidea eta bezakiderik ez. Basakiagu! Azken aukera, bien artean erabakitzeko. Ea, entzun ondo galdera. Zein da, Birri eta Txiribitonentzat, dagoen euskal abestirik gogaikarriena. Badakit. Bizkaia maite, atzo goizean Ez jauna erantzun okerra, gezurre ematen badu ere, ez da hori. Bigarren aukera. Badakit. Nunago zein larretan urepele... Huts bikoitza. Ea, azken aukera, zein da Birri eta Txiribitonentzat, euskal abestiriko gaikarriena, aspergarriena. Badakit. Naiz da Euskal Herriko kanturik politenetako bat izan, Birri eta Txiribitonek gorroto dute. Xori errezinula, idan da kantari, zeren goitian behitu, nahikoa janari. Horixe, bai! Oso abesti ederra, Michel Bedasagarri kantatzen duenean, eta izugarri hortera, Txirri kantatzen duenean. Beraz, oparia niretzat dela argi geratu da. Eta garaipena nirea izan denez, garaipentxo hau, eskaini nahi nioke, gure Amona Martxeloni. Eta eskaini nahi diot baita ere, gure Felipe Trenari. Eta Tortolika Hegazkinari, nola ez, eta Pintxo Zakurrari. Kris, Crash, eta Kris, eta Crash. Tira. Baina zer dau? Arte postmodernoa. Arte postmodernoa? Baina, ze arraio egin diozue gure arbaso txirrilizari, zer egin diozue? Eta zer gaitik izabordu berarentzat? Nik gehiago daukat. Txiribiton, ikusten duk zertatu den eskenean? Biak matxinatu zaizkiguk, Batek, ez du ikusten, egindako moldaketa. Ez da bestiak estik eskutsi joan nahi, zerbait asmatu barko diagu. Ideia bikaina, Txiribiton. Ederki ba. Bai, bi, eta hiru! Hor daukazue, arbasoen emaitzaren banaketa ekitatiboa. Eta hemendik aurrea, zuek hor konpon! Txirri Junior, nire adizki dauek zapaburu hutsak ditugu motel. Zapaburu hutsak. Kulturizidak!
Bosta xola, senior. Hemen gure Tolosako lagunekin margotuko dugu Picassoren Gernika. Eta kitxo! Eta kitxo! Iepa! Nagusi, ez zinuen horrelako aukera bat, alperri galtzen utzi. Bai, garbi dago zure burua estimatzen duzula. Bai, asko. Baina tira, zuere pixka bat estimatzen zaitude. Ni? Tira, eskerrak behintzat beste norbait maitatzeko gaizean? Bai, eta baita Tolosarrak ere horrelako txalo zaparradak eskaintzen dizkidatenean. Zerrik. Tira, ezen kasui fantasma honi, bai, traste guztia bildu eta beste geltoki batea joango gea. Aupa Tolosa eta altza Felipe Trulalai! Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Txalo pintxalo, txalo pintxalo, katutxo mispila gainean dago. Bandago, bego, bego bandago. Txapata berri